Atzo torturaren biktimen babeserako nazioarteko egunean, Egiari Zor Fundazioak Donostiako Lakumbre jauregitik gertu oroitu zituen eta omendu zituen estatu indarkeriaren biktimak sinbolismo handiko lekuan. Euskal Autonomia Erkidegoan 1960tik 2014 bitartean 4.113 tortura kasu izan zirela jasota dago tortura eta tratu txarrak ikertzeko proiektuaren azken txostenean. Bestalde, Egiari Zor Fundazioak gaitzetsi egin du Eusko Jaurlaritzak estatuaren indarkeriaren biktimen omenezko ekitaldirik antolatu ez izana. Eta torturaren aurkako nazioarteko eguna izan den bitartean, Juan Alberto Belok Justizia eta Barne Ministro ohiaren hitzak ere izan dira albiste. Honek azpimarratu du ez dela damutzen Enrique Galindo Guardia Zibileko general izendatu izana. Adierazpen hauek Pili Zabala, Josi Zabalaren arrebak delitutzat jo ditu. Mingarriak, humilagarriak eta kezkagarriak direla esan du. Eta Beloken hitzak berriro gogorarazi didate jasandako tratu txar hori. Euskaldunok baita Espainiarrek ere esan barko lukete ez ditugu onartzen zure hitzak. Eta pasa beharko ginateke ekintzetara. Bera adierazpenekin argi uzten du berak biktimarioen alde dagoela eta argi utzi du berriro ere zigortua izan den general ohi bat berriro general bihurtuko lukeela. Egiten ari du beste batzuek behar izan ezkero berriro bide hori ardezaketela uzten du impunitate oso. Ez dirudi uztailaren 23ko hauteskundeak igaro arte, ezer erabakitzeko gai izango direnik Nafarroako gobernuan. Hiruko bilera batzea lortu dute lehenengoz. Unai Ubaldek, Nafarroako parlamentuko presidenteak, bilerak antolatu ditu alderdietako bozeramaileekin inbestidurari begira. Gaur berriz heldu diogu beraiekin jartzeari, eta egia da ez dugula argitu nahi dugun guztia eta nahi genuen guztia, baina beste behin ere eskaera egin diegu eta beraiek ere badakite ongi zeintzuk diren Geroa Bairen baldintzak nolabait ere esateko aurrera egiten jarraitzeko. Behar dugu jakin zehazki zein den PSN-ren aburuz Geroa Bairi egokituko zaion papera edo rola ustezko gobernu aurrerakoiean, eta nahi dugu jakin horretarako konpromisoa nahikoa badagoen eta hori egiteko prest ote dauden. Por lo tanto, es fundamental, es importantísimo, es prioritario alcanzar un acuerdo de los tres grupos progresistas, Partido Socialista, Geroa Bai y Contigo Zurekin, para poner bien pared a las políticas que la derecha y la ultraderecha quieren llevar a cabo en los diferentes gobiernos en el resto de España, como estamos viendo. Es fundamental y es lo que nos está pidiendo y nos ha mandatado la ciudadanía navarra. LAB eta ELA sindikatuek bi greba egun deitu dituzte Arabako egoitza pribatuetan. Sindikatuek lan hitzarmenaren negoziazioa blokatuta dagoela salatu dute eta ekainaren 29an eta 30ean greba egingo dute. Greba deialdietan salatuko dute aurrekoan bezala 1.000 euro inguruko soldatak eta ratio onartezinak dituztela. ELA eta LAB sindikatuek eskatzen dute Bizkaiko erresidentzietako langileen baldintza berberak izatea. No sé si habrá cogido otra vez, que igual ha cogido. ¡Residencia! ¡Cuidado, abuelos! ¡Tenemos manos! ¡Que no tenemos manos! ¡Residencia!
Eta zehaskako ikasleek ikasketak euskaraz egiten dituzten arren, ekaineko 2. astean basoaren filosofiako azterketa frantsesez egin behar izan zuten. Egoera salatzeko Etxepare lizeoaren aurrean elkarretaratzea deitu zuten azterketa euskaraz egiteko eskubidea aldarrikatzeko. Atzo eta gaur ikasleek brebetako azterketak egiten dabiltza eta lehenengo aldiz froga euskaraz egin ahalko dute Ipar Euskal Herriko zehaskako ikasleek eta bretoieraz Reneko Diguan ikastoletako ikasleek. Gaur goizean eguerdiko magazinean Bega Mazias izan dugu gurean. Ozen elkarteko kidea da eta LGTBI komunitateak jasaten duen gorroto diskurtsoez eta beste 11 gaiz hitz egin du. Uste dugu ez dagoela hainbesteko aldaketarik egon gure inguruneko hontan, ez? Esan beharra dugu baietz gauzak zorrosten ari diala, bortizkeri horiek zorrosten ari diala, ez? Baina bai Bilbora begirata zen Euskal Herrira begirata, ez oasi baten bizi garelako, baina beste indarkeri batzuk bai pairatzen egon gara azkenengo urteetan, eta bortizkeri horren zorrozea baino ez da, ez? Ez dugu ahaztu behar, guretzat ikuspegi antikapitalistak oso indartsu hartzen dugula, eta kapitalismoaren beste indarkeri horiek bai handiagotu izan direla azken urteetan bai. Kaixo eguerdion, atzo torturaren biktimen babeserako nazioarteko egunean, Egiari Zor Fundazioak Donostiako Lakumbre jauregitik gertu oroitu eta omendu zituen estatu indarkeriaren biktimak, simbolismo handiko leku batean. Euskal Autonomia Erkidegoan 1960tik 2014 bitartean 4.113 tortura kasu izan zirela jasotzen da tortura eta tratu txarrak ikertzeko proiektuaren azken txostenean. Bestalde, Egiari Zor Fundazioak gaitzetsi egin du Eusko Jaurlaritzak estatuaren indarkeriaren biktimen omenezko ekitaldirik antolatu ez izana. Eta torturaren biktimen babeserako nazioarteko eguna izan bitartean, Juan Alberto Belok Espainiako Justizia eta Barne Ministro ohiaren hitzak ere izan ziren aipatzekoak, honek esan du voluntario saldoa zegoela gal finantzatzeko eta Galindo zalantzarik gabe igoko lukeela berriro general kargura. Enrique Galindo, Guardia Zibileko generala, Josean Laza eta Josi Zabala baitu, torturatu eta hiltzeagaitik zigortua izan zen, eta liburua argitaratzeagatik egin dioten elkarrizketan esan du ez dela damutzen general izendatu izanaz. Beloken hitzen aurrean Pili Zabala, Josi Zabalaren arrebak delitutzat jo ditu adierazpenak, mingarriak, humilagarriak eta kezkagarriak direla esan du. Eta Beloken hitzak berriro gogorarazi didate jasandako tratu txar hori. Euskaldunok, baita Espainiarrek ere, esan barko lukete, ez ditugu onartzen, zure hitzak. Eta pasa beharko ginateke ekintzetara. Bera adierazpenekin argi uzten du, berak biktimarioen alde dagoela, eta argi utzi du berriro ere zigortua izan den general ohi bat berriro general bihurtuko lukeela. Egiten ari du beste batzuek behar izan ezkero berriro bide hori ardezaketela uzten du impunitate oso. Leire dugu kameraren beste aldean, poliziaren eta eskuin muturraren biktimak aitortzeko prozedura abiatu du Nafarroako gobernuak. Konta iguzu, Leire.
Estatu indarkeriaren eta eskuin muturreko biktimen aitortza emateko sortu zen 16/2019 legea, foru legeaz baliaturik. Nafarroako gobernuak lehen elkarrizketak abiarazi ditu espreski sortu den batzordean. Eta bidean, oztopa unitz izan badu ere, prozedura abian da eta biktimek aitortza ekonomikoa jaso ahal izanen dute. Zeren aitortza ekonomikoa zarago, lege honek sosa emanen die biktima eta senitartekoei. 50 hildako baino gehiago, 1068 tortura kasu eta 241 zauritu dira Egiarizor eta Nafarroko torturaren sareak zenbatu dituzten biktimetako batzuk. Eta horretarako eskuin muturrak edo funtzionario publikoek eragindako motivazio politikoko indarkeriaren biktimak aitortzeko eta erreparazioa eskaintzeko sortu zen 16/2019 foru legea. Eta bidean oztopa unitzekin topo egin behar izan duen arren, dozenaka kasu ikertuko dituzte orain. Horretarako, batzorde bat eratu du Nafarroako gobernuak. Eta bidean, oztopa unitzekin topo egin behar izan badute ere, dozenaka kasu ikertuko dituzte orain. Horretarako, batzorde bat eratu du Nafarroako gobernuak. Eta horrek, erabaki beharko du eskaera aurkezten dutenei, biktima izaera aitortu ala ez. Eta horren arabera, ea kalte ordaina jasotzea ote dagokien. 2019an heldu zen lege berria gurera. Gobernu aldaketak eta batez ere eskuina jarritako helegiteek gibeleratu zuten legean jasotako helburuak betetzea. Aitortza publikoa zarago, lege honek sosa emanen die biktimei eta senitartekoi. 800.000 euro zauriek ezintasun latza eragin badute. 75.000 euro elbarritasun partziala izan badu. 100.000 euro elbarritasun osoagatik. 180.000 euro guztizko elbarritasunagatik eta finitzeko 250.000 euro heriotzagatik. 16/2019 sobera emeki ematen ari den aitortza, baina aintzineratzeko esperantzaz beterik dagoena. Politika arloan, gobernua osatzeko bilerekin jarraitzen dute Nafarroan. Atzo egin zuten bilera Geroa Baik, zurekin Podemosek eta PSNek. Leire? Atzo egin zuten 3ko bilera, PSNek, Geroa Baik eta Elkarrekin Podemosek. Lehenik eta behin, Geroa Baik eskatu gizan PSNerekin elkartu zen eta gero arratsaldean 3ko bilera egin zuten. Bileren ondoren, aipatzekoa da, PSNren Ramon Alzorrizek egin zituen adierazpenak. Eskuinari aurre egin behar zaiola erran zuen, baina PSNek garbi utzi zuen Iruñeko udalean egin zuten abstentzioarekin gutxi inporta zaiola eskuina gobernatzea Iruñeko udalean. Gaur berriz heldu diogu beraiekin jartzeari, eta egia da ez dugula argitu nahi dugun guztia eta nahi genuen guztia, baina beste behin ere eskaera egin diegu eta beraiek ere badakite ongi zeintzuk diren Geroa Bairen baldintzak nolabait ere esateko aurrera egiten jarraitzeko. Behar dugu jakin zehazki zein den PSNren aburuz Geroa Bairi egokituko zaion papera edo rola ustezko gobernu aurrerakoiean, eta nahi dugu jakin horretarako konpromisoa nahikoa badagoen eta hori egiteko prest ote dauden. Por lo tanto, es fundamental, es importantísimo, es prioritario alcanzar un acuerdo de los tres grupos progresistas, Partido Socialista, Geroa Bai y Contigo Zurekin, para poner pie en pared a las políticas que la derecha y la ultraderecha quieren llevar a cabo en los diferentes gobiernos en el resto de España, como estamos viendo. Es fundamental y es lo que nos está pidiendo y nos ha mandatado la ciudadanía navarra. EAJak eta PSNek akordioa sinatu dute Arabako Foru Aldundian. Akordioak lau ardatz nagusi ditu, ekonomiaren eraldaketa, zaintza arloarekin eta planetarekin konpromisoa eta Araba kolaboratibo bat izatea. Bi alderdiek akordioa sinatu dute lurralde bateratuagoa eta orekatuagoa lortzeko helburuarekin. Ostegun honetan inbestidura saioa izango da, bertan Ramiro González ahaldun nagusia izendatuko dute.
Aurreko bi legegiltzaldietan bezala, gaur sinatzen dugu akordio honek berresten du Arabako gizartearen aniztasunen dugun konfiantza, ziur gaude politika dela tresnarik onena, espazio publikoan bizikidetza antolatzeko, ongizatea eta gizarte kohesioa bermatzeko, berdintasunerantz aurrera egiteko eta justizia soziala babesteko. Gipuzkoako gobernua osatuta, ostegunan egingo dituzte batzar nagusietan diputatu nagusiak hautatzeko osoko bilkura eta bozketak. Itxura guztien arabera, Eider Mendoza jeltzalea hautatuko dute diputatu nagusi, EAJaren, PSeren eta PPren babesarekin. Gipuzkoako batzar nagusiak eratuta daudela, osteguneko osoko bilkuran hautatuko dituzte diputatu nagusiak. Beste urrats bat emango dute Gipuzkoan, eta ekainaren 29 jakingo dugu nork aginduko duen Gipuzkoako Foru Aldundian, Markel Olanoren lekuko hartuta. Ez ustekorik ez bada Eider Mendoza jeltzalen hautagaia izango da aldu nagusi, EAJaren, PSeren eta PPren batzarkiden botoekin. Izan ere iragan ostiralean eratu zituzten Gipuzkoako batzar nagusiak mahaiko presidente Xabier Izaizabarrena jeltzalea izendatuz. Bere alderdikiden 17 boto ez gain, sozialisten 7 eta popularren 3 botoak ere eskuratu zituen Izaizabarrenak. PPren babesa ordea ez da musutruk iritsiko. Carlos Iturgaiz PPko buruak jeltzalei eta sozialistei ohartarazi die aurrera begira legealdian zehar egonkortasun nahi baldin badute alderdi popularrarekin negoziatu beharko dutela. Gauzak horrela maiatzeko hauteskundeetan herritarrek hautatutakoaren bestelakoa izango da Gipuzkoako mapa politikoa. EH Bilduk nabarmen egin zuen gora foru hauteskundeetan, EAJari aurrea hartuz. Maialen Iriarterekin EH Bilduk 22 eserleku lortu zituen batzar nagusietan, 2019an baino 5 batzarkide gehiago. Botoen ia 137 eskuratu zituen koalizio abertzaleak. EAJak berriz aurreko agintalditik hona 3 eserleku galdu ditu, botoen 132 lortuta eta beraz 17 batzarkide ditu. Dena den EH Bilduk aginta hartza baztertu eta jeltzalek, sozialistak eta popularrek bat egin dute Gipuzkoako batzar nagusiak eratzerako orduan. Horrek seguraski isla izango du Gipuzkoako Foru Aldundian ere bai. Juntas generales. Bilboko suhiltzaileek udalaren kudeaketa txarra salatu dute gaurkoan egindako prentzaurrekoan, eta greba egun gehiago iragarri dituzte. Horrez gain, Bilboko udaletxeko areto batean deitua zuten agerraldia atzo udalak baimena eman zien bertan egiteko, baina ohartarazi dutenez azken momentuan atzera bota dute eta horregaitik udaletxearen atarian egin behar izan dute prentzaurrekoa. Bilboko suhiltzaileek udalaren kudeaketa txarra salatu dute eta hori dela eta greba egun gehiago iragarri dituzte. Horrez gain, Bilboko udaletxeko areto batean deituta zuten agerraldia, udalak baimena eman zien bertan egiteko, baina ohartarazi dutenez azken momentuan atzera bota dute. Baimena bagenuen roda prensa barruan egiteko, baina udalak azken momentuan ezetz esan du eta hemen gaude. Bere aldetik udalak adierazi du baimena ematerakoan gaizki ulertu bat egon zela. Sindikatuek euren egoitzetan egin behar dituzterako agerraldiak. Kontuak kontu adierazpenak eman dituzte Bilboko udaletxearen atarian. Nahikoa da. Ezin gaituzte mehatxatu protestatzeari utzi diezaiogun. Asko dira euren eskaerak, besteak beste adostutako neurriak betetzea. Asko daramatzagu gure eguneroko lana arautzen duten baldintzarik argirik gabe. Aspalditik esan diegu ez aparteko orduei. Horretarako lanpoltzako langileak dituzte. Une jakin batzuetan beste modu batera egiteko ezintasunagatik behar izan denean, aparteko orduen kontura indartu behar izan dugu zerbitzua. Udalak ez digulako ordaintzen denbora librearekin egindako lana.
Egoera horrela, grebara deitu dute ELA, LAB eta Komunisi Obrera sindikatuek uztailaren baterako, Frantziako urtarrilaren hasiera eta hilaren 6, 7 eta 8 egun horietan Bilbao Bekalai biaialdia ospatuko baita. Eta zalantzarik gabe, udalak datozen egunetarako aurreikusitako segurtasun dispositiboari eragingo diote. 4 greba egun deitu dituzte. Edonola ere, ostegunean negoziazio maila izango dute bi aldeek eta ikusteke dago zer gertatzen den. LAB eta ELA sindikatuek 2 greba egun deitu dituzte Arabako egoitza pribatuetan. Sindikatuek lan hitzarmenaren negoziazioa blokeatuta dagoela salatu dute eta ekainaren 29an eta 30an greba egingo dute. Greba deialdietan salatuko dute aurrekoan bezala 1.000 euro inguruko soldatak eta ratio onartezinak dituztela. ELA eta LAB sindikatuek eskatzen dute Bizkaiko erresidentzietako langileen baldintza berberak izatea. No sé si habrá cogido otra vez, que igual ha cogido. ¡Residencia! ¡Cuidado, abuelos! ¡Tenemos manos! ¡Que no tenemos manos! ¡Residencia! Urdulizko Santa Marinen nagusien egoitzako langileek 2 hilabete baino gehiago daramate borrokan eta egunero 15 minutuko elkarretaratzeak egiten. Lan baldintza duinak eskatu eta GSR enpresaren inmobilismoa salatzeko asmoz. Bada gaur manifestazioa egin dute Urdulizen LABek deituta. Urdulizko Santa Marinezar egoitzako langileek 2 hilabete baino gehiago daramate 15 minutuko lanuztek egiten enpresaren inmobilismoa salatzeko. Lan baldintza duinak eskatzen dituzte eta zaintza etekin ekonomikoen gainetik jarriko duen eredua exigitzen dute. Hala, LABek 3 orduko lanuztera deitu du ekainaren 27 eta 28. Ohartarazi duten ez alaber, enpresak nahi du gerokultoreak paziente diabetikoei insulina ematea arduratzea eta horrek langile horien funtzioetatik erabat kanpo egoteaz gain, egoiliarren osasuna arriskuan jartzen du. Horrez gain, grebarako eskubidea aldarrikatzen dute, izan ere eskubide hori behin baino gehiagotan urratua izan da mehatxu eta oztopen bidez. Hori gutxi balitz, enpresak grebetan parte hartu duten grebalari batzuei kontratua ez luzatu edo alde batera uste erabaki du. Abiadura handiko trenari helduko diogu orain, Lakuntzatik Ezkiora joan daitekeen korridorea egiteko zundaketa lanekin hasita daude. Nafarroa aldetik Aralarren zundaketa geologikoak egiten maiatzean hasi ziren eta ekain hasieran Goierrin hasi ziren, Atango lurretan. Bigarren aukera bat ere bada mahai gainean, Iruñatik Gasteizera joango litzatekeena eta zati horretan ere zundaketa lanak egin nahian dabiltza. Gauzak horrela, elkarretaratzea egingo dute gaur arratsaldean Lakuntzan abiadura handiko trenaren aurka. Abiadura handiko trenarekin hasi zirenetik hainbat herrikar aurka agertu dira. Azken 2 hamarkadatan arrabotsa sortu duen proiektua da eta oraindik dirau ingurumenen sortzen ari den kalteagatik edota gainkostuengatik esate baterako. Espainiako gobernuak 2 aukera ditu Nafarroko HT eta Euskal Herriko lotzerako orduan, oraindik erabakitzeke dago, baina bien bitartean 2 aukera horien obrekin aurrerantz jarraitzen dute. Altsasu Gasteiz aukerak azpiegitura bikoiztea eskatzen du. Ibilbide luzeagoa izango litzateke eta zentzu horretan eragin zabalagoa izango luke sakana bitan zatituz. Ezkioko aukerari dagokionez alternatiba honek bere gain dakar askoz laburragoa dela, baina 2 aukeren artean garestiena da. Aurrekontua 2.000 milioi eurokoa litzateke. Gainera zeltasun tekniko handiagoak ditu HT-ak Aralarko mendigunari aurre egin beharko bailioke. Plana 21 kilometroko tunelekin zulatza da gutxi gorabehera Lakuntzatik Ezkio itsasoko geltokiarekin lotu arte.
Bada Nafarro aldetik Aralarren zundaketa geologikoak egiten maiatzen hasi ziren eta ekain hasieran Goierrin hasi ziren Ataungo lurretan. Aralarreko zundaketa lanekin hasi badira ere Iruña Gasteiz alternatiba ez dute baztertu. Arkaitz Losarko sakanako trenaren aldeko plataformako kideak esan digu zati horretan ere zundaketa lanak egin nahian dabiltzala. Orduan uste dugu, zurruntasunarekin agian ere jokatzen daudela beste behin ere, eta naiz eta gauza bat esan, agian bi proiektuak benetan garatzen ari direla edo ikerketa teknikoak egiten daudela bi norabide horietan. Aipatutako zundaketa lan horiek egiteko €1.000.000 aurrekontua du ministerioak. Testuinguru horretan elkarretaratze egingo dute gaur arratsaldeko 7:00 Lakuntzan. Estopa HT zundaketak sakana bizirik lelopean. Zaldibar argitu plataformak, ekologistak martxan taldeak eta Euskal Herriko eskubide sozialen kartak prentzaurrekoa deitu zuen atzo Bilbon, Eusko Jaurlaritzaren egoitzaren atarian. Agerraldia egin dute Zaldibarko zabortegiaren egoerari buruzko azken albiste kezkagarrien aurrean. Segurtasuna bermatzeko exigitu diote Jaurlaritzari. Segurtasun faktorea txikitu egin dela ondorioztatzen du jasotako txostenak. Ekainaren 29an berriz deitu dute elkarretaratzea eguerdiko 12etan Eusko Legebiltzarraren aurrean eta ekainaren 30ean Zaldibarko udaletxe parean manifestazioa arratsaldeko 7:00. Eusko Jaurlaritza berak igorri dio txostena epaitegiari. Egonkortasunari begiratu eskero, arriskua handia da, mugitzen ari da, arrakalak daude. Arriskua handia dago, baita ere, gas isurketei, usainei eta sutei dagokionez. Gaur egungo egoera ez da 2020ko otsailaren 6koa baino hobea. Oso kezkatuta gaude. Ikerketek adierazi dute berehala hartu behar direla zenbait neurri, ingurumenaren eta pertsonen segurtasuna bermatzeko. Premiazkoa da, larrea txosten geoteknikoaren arabera, behin-behineko estaldura artifizial bat jartzea, eta behin-betiko zigilatzea zabortegia. Hondakinaren egonkortasun globalaz ikerketa egitea eta abar. Urretxu Zumarraga bizi plataformak salatu du Gipuzkoako Foru Aldundiak 4 milioiko diru partida emango diola Zumarragan plastikoen erraustegi bat eraiki nahi duen Plastic Energy enpresaren filial bati. Aldundiak berak diru laguntza emango badu ere onartzen du multinazionalaren proiektua ziurgabea dela. Espre lurren jabetzakoa den Urretxu Zumarragako Arcelorrenak ziren lurretan hondakin plastikoen birziklatze kimikorako instalazio bat jartzeko asmoa adierazi zuen Plastic Energy enpresak duela hilabete batzuk. Bada Gipuzkoako Foru Aldundiak 4 milioi euro emango dizkio Zumarragari plastikoaren ekonomia zirkularraren berrikuntza poloa deituriko bultzatu eta abiarazteko. 2030ean plastikozko ontzien birziklatzea 155%ra igotza dute helburu. Proiektu hau plastikoen birziklatze kimikoan oinarrituta dago. Instalazio horrek balorizazio kimikoko sistema baten bidez hondakin plastikoak erre eta beste substantzia batzuetan bihurtzen ditu. Refusia dan film, hau da, pipak, patata, plastiko, goxoki plastiko eta envoltura guzti horiek, hori lehen gai bezala erabili, prozeso kimikoa baten non oxigenorik ez dagon, lortzen dugu, gero ere grado alimentizio daukan beste produktu bat, eta hori da takoila. Horretarako enpresak pirolisi izeneko teknologia erabiltzen du. Kontuan izan behar da baina, Europako zuzentarauek eta Espainiako gobernuaren dekretuek errosketa prozesutzat hartzen dutela pirolisia. Hori ala ez litzateke birziklatze prozesua. Pirolisia zertan datzan aztertuz gero, gai kimikok beroaren bidez deskonposatzen dituen teknika bada, eta gasak erretzeko eta hozteko prozesuetan substantzia kimiko ugari sortzen dira. Prozesu kutsagarri izanik osasunarentzat baita ingurunarentzat ere. Bada Plastic Energy enpresak urtean 40.000 tona plastiko pirolizatu nahi ditu Urretxu Zumarragan. Proiektuak 80 milioi euroko inbertsio pribatu aurre ikusten du, eta Gipuzkoako Foru Aldundiko ingurumen departamentuak dagoeneko abiarazi du 4 milioi euroko diru laguntza lerroa.
Urretxu Zumarraga Bizik salatu du enpresak berak emandako dokumentazioaren arabera gabezia asko identifikatu dituzten proiektua dela. Aldundiaren txostenak adirazten duenez gainera, zenbait akats juridiko, administratibo eta tekniko ditu proiektuak, eta legeak eskatutako hainbat baldintza ezin ziren egiaztatu. Gogoratu behar da, instalazioa Urretxu eta Zumarraga herrien erdian kokatu nahi dela, inguruan herritar asko bizi direla aintzat hartuz. 3 hilabete barru hasi nahi dituzte obrak. Irungo alardea bestalde ostiral honetan ospatuko da. Egunak daramatzate entzaiatzen, baina arazoren bat izan da dagoeneko. Hainbat emakume gazte plazatik bota dituzte Irunen alardearen entzegu batean. Ostiraleko entzeguen amaieran gertatu zela salatu du alarde parekidearen juntak. Mutil gazte talde bat oldartu zitzaien Andrei, joan daitezela oihuka. Urte luzez eztabaidatsua izan da alardea Irunen eta Hondarribian, herria bitan banatuz. Ostiral honetan egingo da alardea Irunen. Hori ala entseguak egiten ari dira alardearen aurreko asteetan dena ondo joan dadin egun handian. Bada alarde parekira den juntak adierazi du ostiraleko entseguan gertatutakoa. Irun erdian, entseguen amaieran, txilibitua jotzen ari ziren emakume gazte batzuek San Juan plazatik alde egin behar izan zuten. Zergatik? Entseguan zebiltzan hainbat mutil gazte oldartu egin zitzaizkielako. Joan daitezela oihu egin zieten plaza jendez gainezka zegoela. Alarde parekidaren juntak elkartasuna adierazi nahi izan die kanporatuak izan ziren Andrei, eta jai eremuetatik kanpo uzten dituzten gainerakoei. Horrelako jarrerek, naiz eta jakin gutxiengo bat baino ez dutela ordezkatzen, gizarte gisa kezkatzen eta interpelatzen dituztela adierazi dute. 2023 honetan ere 2 desfile egingo dira Irunen, Andreak baztertuko dituztena eta parekidea. Baztertzailea parekida baino handiagoa da, eta udalaren aldetik babes zabalagoa jasoi du. Alarde baztertzaileari alkatek beti egiten dio harrera, parekideari aldiz inoiz ez. Alarde parekidearen antolatzaileek urteak daramatzate udalari eskatzen desfilaren antolaketa bere gain har dezala. Udalak ordea beste aldera begiratu die beti. Arrakalak dira oraindik Irunen. Eta zehaskako ikasleek ikasketak euskaraz egiten dituzten arren, ekaineko 2. astean basoa azterketa frantsesez egin behar izan zuten. Egoera salatzeko Etxepare Lizeoaren aurrean elkarretaratzea deitu zuten azterketak euskaraz egiteko eskubidea aldarrikatzeko. Atzo eta gaur, ekainaren 26 eta 27an ikasleek brebetako azterketak egiten dabiltza eta lehenengo aldiz froga euskaraz egin ahalko dute Ipar Euskal Herriko zehaskako ikasleek eta bretoieraz Renezeko Diguan eskoletako ikasleek. Gure eskubideak errespetatuak izan daitezen exigitzen dugu. Basoa eta brebeta euskaraz! Zarek eta etxeratek ekainaren 30erako kalejira deitu dute urruntze politikaren amaiera aldarrikatu eta denak etxera itzultzea eskatzeko. Ekimena gehiengo euskal sindikatuekin eta Iruñeko peinekin batera antolatu dute Iruñean eta arratsaldeko 8:00 hasiko da Zarazate pasealekutik udaletxe plazaraino. Hogeita 4 urte baino gehiago eman ditugu urruntze politikaren amaiera eskatzen. Ankerra eta gizagabea zelako. Baina urruntze politika hori gainditzeak ez du berekin ekarri euskal presoen eskubideen urraketaren amaiera. Etxerako bidea oztopatzen duten salbuespen neurriak eta eskubide urraketak arau direlako oraindik. Etxean nahi ditugu, etxera, bai, etxera.
Horregatik dain garrantzitsua etxera aldarrikapena kalean ikusaraztea eta ozen aldarrikatzea elkarbizitzan aurrera urratsak emateko konponbidean jarri behar dugula preso, ieslari eta deportatuen auzia. Etxera bai, etxea nahi ditugu, eta helburu hori errealitatea izan dadin denok behar zaituztegu. Zentzu honetan, datorren ostiralean arratsaldeko 8etan Sarasate pasealekutik abiatuko den etxera kalejiran parte hartzeko deialdia luzatu nahi diogu Iruñeko jendarteari. Biarritzeko nazioarteko zinema festival berriaren lehen edizioa izango da ekainaren 28tik uztailaren 2. Nubes Bagez izendapean eko arduratsua, parekidea eta inklusiboa izango da festivala. Antolatzaileek esan dutenez gazteria lehenengo lerroan jartzeko bokazioa du eta epaimaiak 35 urtetik berako zinemazaleek osatuko dute. Genero parekidetasuna ere azpimarratu liteke. Nazioarteako lehian diren 8 filmetik 6 emakumezkoak baitute rol nagusia. Angeles Cruz, gidoilari eta zuzendari mexikarra jaso du zinegoak jaialdiko Orezko saria 20. urte aurrenean. Bere Mexikoko komunitatean oinarritutako fikzioko filmak egiten ditu eta lantzan dituen gaiak politika arlokoak eta sozialak dira. Horrek nazioarteko aitortza lortzen lagundu dio. Ostegunean emango dute pelikula Bilbo Arte Fundazioan arratsaldeko 6:30 eta sarrerak doakoak dira. Bilboko Zinegoak Festivalak uztailaren 3 arte iraungo du. Vemos muchos Méxicos y desde las comunidades también estamos contando historias. Muchas gracias. A los cerros, en fin, creo que viene mucha diversión. Me vino la espinita y dije, ¿cómo que no existe algo? No existe abiertamente, no se habla de ello, pareciera que no funciona así, digamos, y que el rollo machista se ha impuesto. Finalmente uno habla desde donde te interesa. Entonces me interesa abrir este tema de la homosexualidad femenina y debatirla. Gaurkoan Bea Mazias izan dugu gurean eguerdiko magazinean eta haren elkarrizketarekin utziko zaituztegu jarraian. Bada, 12:00 iritsi direla, heldu zaigu eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, eta horretarako hemen dugu gurekin Bea Mazias, Ozeneko kidea, ondetorri. Eta gaurkoan bai ez, biharko eguna ekainaren 28 izango dugu izpide LGTB komunitatearen nazioarteko eguna. Hala ere, hasi baino lehen edo horretan sakondu baino lehen konta iguzu Bea ez, zer den Ozen? Ozen Bilbon jarduten duen asanblada LGTB bat da, 3 ardatz ditunak edo 3 ikuspegietan lan egiten duna, antirrasismon, antikapitalista eta ikuspegi transfeminista bat duen taldea gara. Eta, gero bai, 28 koordinadoraren parte bagara, orain dela urte batzutan, eta horren barnean 28rako mania eta arrotasun hilabete egunan inguruko danan parte hartzen dugu, antolaketa hortan gaude bai.
Bai, ez da, ontxe izan ere gainean badaukagu egun handi hori bera, nolabait esatarren, eta egia da ez, beste gorroto diskurtsoak aragotu direla eta ez, kezkatuta agertu da komunitatea, kasu honetan ez, aurtengo honetan zein testuingurutan heltzen da ekainaren 28? Guretzat bai koordinadora eta ozenen parten hitz egin da, uste dugu ez daola hainbesteko aldaketarik egon gure inguruneko hontan, ez? Esan beharra dugu baietz gauzak zorrosten ari diala, bortizkeri horiek zorrosten ari diala, ez? Baina bai Bilbora begirata zen Euskal Herrira begirata, ez oasi baten bizi garelako, baina beste indarkeri batzuk bai pairatzen egon gara azkenengo urteetan, eta bortizkeri horren zorrozea baino ez da, ez? Ez dugu astu behar guretzat ikuspegi antikapitalistak oso indartsu hartzen dugula, eta kapitalismoaren beste indarkeri horiek bai handiagotu izan direla azken urteetan bai, orduan kapitalismoaren beste sutzen ari dela edo, baina ez dugu ikusten, ez? Gero bai, ez dugu morboa eta beldurrak gu blokeatu nahi edo garrantzia emon behar zaio honei, baina bai saiatu behar geha gure borroka ez desartikulatzen olako irizpidei hainbeste garrantzia emonez, ez? Baina aipatzen zenituen ez, errepikatzen diren ardatz horiek, baina horretan jarraitzen dutenak, eta batzuetan ez gorago, edo agian ere ez, prentsatik eta bertatik gehiago iristen bazaigu, asaldatzen gara gehiago, eta benetan ez, konturatu gabe, eraso guzti horiek hortxe egon badaudela. Eta zentzuertan egia da ez, orain 11 hauteskundeen zurrunbilo horretan murgilduta bagaudela, baina ardatz hauei helduta ez, badirudi Espainiatik zurrunbilo oso ilun bat badatorrela, nola erreparatzen diozue honi? Alde batetik, azaldu behar dugu, begirada antikapitalista honetatik ikusita, badakigula LGTB askapena ez dela parlamentuan bozkatuko, ez dela hortik etorriko ez, eta orduan nahiz eta gure eguneroko errealitatean garrantzia duen eta parlamentu horietan legeak sortzen dira bai guren kontra gure favorez, erantzunen aurrean, erasoen aurrean erantzuteko gaitasun hori indarko dugula, baina hortan ja lan egiten genuen aurretik eta horretan jarraitu indarko dugu. Bai, ez, eta gainera ez importantzia du horretan jarraitzak ez izan ere ikusten dugu ez hainbat esparrutan diskurtso LGTBI-foboak edo antifeministak normalizatu edo egin direla egin batean, zerekin topa gaitezke ez, aipatzen zuen borroka horretan jarraitzen ez badugu. Bai, alde batetik esan behar du, parlamentutan azkenengo urtetan indarkeri askotarako bozgorailu bezala bihurtu izan dela, gehien bat arrazakerian bozgorailu eta translegearen inguruan transfobia eta transmisoginian inguruko bozgorailu bihurtu izan dela, ez? Feminismoan bai gertatu izan den bezala, ez? Baina, azkenean guretzat non jartzen dugun foku hori, auzo eta herrien artean sortzen diren sarei ematen diegu garrantzia badakigulako, azkenean parlamentuan edo instituzioetatik lortzen den dana, berriro kenduko digutela aldatzen denen joko horren artean dauzen protagonistak, ez? Haiek aldatzen dianen, berriro aldatuko gabe, eta hortan ez dago gure askapenerako aukerarik. Ez den, lau urteri behin gauzak aldatzen badira, horrez dago nola eragin, eta horrekin lotuta beraz, ez, guztioni nola egin aurre beraz, ez, txikitik eta ez, indarrak batuz. Bai, eta, nik uste desartikulazio prozesu bat egon dela, hainbat gauza eragin dutela hortan, bai gure borrokaren instituzionalizazio bat egon dela, baina bestetik bai, gero supongo inoiz hitz egingo deun pinguaxin horrek bai, hortan diharduten du normalen, eta azkenean kapitalitatearen kontra jarduten du noro desartikulatu eta desaktibatu egiten du. Orduan, nik uste egin bertan, nahiko panorama tristea dakagula, ze instituzioetatik kanpo talde
oso gitxi dauz LGTB hauzian eragiten dutenak, eta horri ere dei egiten diogu, bai manian, bai edozein momentutan, zerbait egin nahi duen orori artikulatzeko eta antolatzeko deia egiten dugu. Esan duzu bezala gero sakonduko du, Pink Washing horretan lehenago bai aipatzea nola bazterran inorrutziko ez duen zaintza politika baten alde ere, deitu duela komunitateak berak da zaintzaz geroz eta gehiago hitz egiten dela, horrek baditu bere onurak, gero agian txarretik ere, jendeak ez ulertzea edo greba feminista ere badator, badu dagoeneko bere data jarria, LGTB komunitateak hemen zer du esateko? Bai, askotan LGTB pertsonok zaintzaile bezala esleitu zaigu, olako postura edo jarrera hoi, eta agian naizta zaintzaile izan garen, eta bagara, subjetibitasun hori aldatu inbarko da, eta mugimendu ezkertiarretan edo iraultzailetan bai, ez bakarrik zaintzaile bezala, baino zainketa horiek behar dituen talde bezala bai ea kokatzen garen, eta elkar lan hortan pixkat gozotzen diran gauzak edo zainketa horiek gauzak errazago bihurtzen dituen. Hortaz hitz egiten jarraitu beharko dugu bai. Eta gainera horixe, greba eta abarrak datoz dela, nola erreparatzen diozu, alako greba orokor bat, esaten dira narin esaten da, ala ere ez da edo nolako kontua. Greba orokorrara behira ikusi beharko da zei bilbide egiten den, guretzate bai askotan inoiz zaila egiten zaigun feminismo hortan bai, batzutan ez alden du, baina gutxienez kontuakin ibiltzen gara Euskal Herri mailan, naiz eta estatu mailan ez da hon transmisoginia eta terfen egitura hori ez badago ere, espazio askotan agertzen dira, eta orduan batzutan kontu zibili behar geha olako espazioetan, eta ideia ona, lan ona, ibilbide ona egotea espero, baina hori pixkat batzutan kanpotik ikusita, eta esain beste barrutikan. Eta tira bueltatuta, lehenagoko eta Bilbon leloa izango den horretara ere, Zuriketa Arrosa aipatu tarteka, entzunez duenarentzat azaldu iguzu, beha, zer da? Pinkwashina edo Zuriketa Arrosa beste mugimendu batzukin gertatzen den bezala, adibidez ekologismoakin edo feminismoakin gertatzen den bezalaxe, instituzioen bortizkeriak eta nazioen bortizkeriak garbitzeko edo zuritzeko erabiltzen diren estrategia ekonomiko eta politikoak izaten dira. Justo pinkwashinga aipatu behar da Israelen kontran, Israelek jarduten duen baten aurren salatzen den izena dela. Israelek Palestinan kontra jarduten duen genozidioi garbitzeko oso estatu irekie bezala aurkezten da kanpora eta LGTB friendly bezala aurkezten da besteat pixkat estaltzeko eta hori garbitzeko. Hori da estatu internazionalean erabiltzen den termino horren kontra ez, baina adibidez Bilbon gertatzen danan adibidea izan daiteke San Francisco nirekin nahi da ben hotel LGTB friendly edo gay friendlya, zeinetan ikusten da nola Bilbo hirian bizitzea gero eta zailagoa dan, baina hotel bat irekitzeko bultzada hori ematen den gero etekin politiko eta ekonomiko bat lortzeko, esanez Bilbo hiri irekiena edo LGTB friendlyena dela esateko, eta horren inguruan horren kontra egiten dugu, bai ikusten dugula, bai Euskal Herri mailan zein Bilbo mailan hori dijoala, oin bertan, edo dijoaztela instituzioek, eta orduan, lehen esan dakoa, askotan marketing honen barruan murgiltzen garenen, erantzuteko, artikulatzeko eta antolatzeko proposamen danak azkenean, zapustu egiten diala, ez.
Gainera lotuta badago ere ez, lan azken urteetan Bilbo Pride, izen ez dela zen joan den horri ere egindako boikotak, zer da ekinbide hau? Azkenengo urteetan orain dela ja 10 urte edo, Bilboko udalak zein Bizkaiko aldundiak bultzatzen duen proiektu bat da. Proiektu hori merkataritza proiektu bat da, marketing proiektu bat da, izatez diru publikoa jasotzen du, diru publiko hori turismo sailetik datorren dirua bada, ez da berdintasun sailetik datorren zerbait, baizik eta turismo sailetik datorrena, eta beste enpresa pribatuetatik bai dirua lortzen duen ekimen bat da. Ekitaldi hortan saiatzen da pinkwashing hau zabaltzen edo. Alde batetik, Bilbon izan den azkenengo 40-50 urteren artean harrotasun honen kasu iraultzailea edo kentzen saiatzen dira. Esan behar dugu Bilbon orain dela 40-50 urte ospatu zala lehenengo harrotasun eguna, eta horrek izan dela hortik aurrera ikuspegi antikapitalista, transfeminista, antirrasistak, eta hau alde batera utzi, eta etekin ekonomikoa ataratzeko ekitaldi bat sortzen da. Bilbao Bizkaia Pride deitzen zana, oain Bilbao Bizkaia Arro deitzen dana. Eta horren kontra egiten dugu, gure borroka zein indardan asaltzen ditulako, eta bestetik adibidez polizia zuritzeko erabiltzen dalako. Azkenean hori badia, zuk ikuste bazu, dirua sartzen duen bat ertzaintza bada, eta ertzaintza gure etxetik botatzen gaitun bezalaxe, edo kaletatik inor jipoitzen gaituenen, haien gana joaten garenen, gertatzen dianak gertatzen dira, eta horiek partaide bezala horreotea asko esaten du, zer esan nahi duen ekitaldi honek. Ez du guretzat onurarik ekarriko batzuentzako elite gehi baten dauzen batzuntzako agian baino horiek ez dira benetan LGTB komunitatearen ezer. Guretzat, ikusten dugu ez dula inolako onurarik ekartzen, baizik eta gure karakteri iraultzailea kentzen digula. Bera ere batean zailtzea aurrera begira, eta egia da ez dizuneen aritik azken alako ekinbidek ez Bilboren kasuan Bilbo libreago bat, askeago bat, edota nitz bat ez, erakutsen dutela, ala ere ez, zer nolakoa da egunerokotasuna Bilbon, eta ez, zina eredua gailentzen dena. Nik uste indarrez egiten dugunen bezalaxe, danok dakigula ekainako 28an mania egongo dela, mani horrek zemotatako ideologia dakan bere atzean, eta uste oraindik espazioa hor degula, baino saiatu behar gehala oraindik Bilbao Bizkaia Arro zein beste olako ekimen eta guztien kontra eragin inbarko degula horrengo urteetan. Guretzat, hoi ez da bakarrik dakagun etxai nagusiena, dakagun etxai bat, baina orokorrean Bilbon zabaltzen nahi dan, saiatzen ari dian hiri eredu honen kontra eragin inbarko dugu, kapitalismoan beste etapa baten sartzen ari gara, eta beste hiri handietan bezala gertatzen ari dan, gure auzoetatik eta gure etxeetatik botatzen ari dian eredu hauen kontra egin beharko dugula. Ez, zentzu horretan gainera orain gutxi beste hainbat egitasmonekin, elkartekin batera autodefentsagida bat kaleratu duzue, etxegabetzeak saieste, edo horien aurrean defendatzeko bidean, azken finean ez, eta orain arte esan dituzunekin badago lotuta nola, alako erasoei aurre egiteko antolakuntza baino ez, borroka ezberdin artikulazioan badela gakoa. Guk uste dugu LGTB ikuspegi bat badaukagu ere, LGTB askapena lortzeko beste hainbat gauzetara behitu behar dugula, eta klase ikuspegi batetik jatorrita edo hortik eratorrita beste askapen danak lortu inbarko ditugula. Horregatik, inguruenean eta gure auzoetan gertatzen denan
aurrean erantzun bat artikulatzeko beste hainbat talderekin bai lotu, bai borrokatu, zein elkartrukatu edo batzutan bakarrik elkartrukatzen ditugu dakizkigun gauzak, batzutan bakarrik elkartzen gea ikusteko zein dezakegun, ez? Baina bai, ezin izango dugu gure askapena lortu, besteen askapena lortzen ez badegu edo horren borroka hortan ez bagaude. Beraz, premisa horri helduta, ekainaren 28-rako koordinadoratik deitu den manifestazio, eta egunaren horri begira zer espero genezak perspektiba horretatik tiraka. Esan beharra daukegu, hilabete osoan zehar gauzak egin ditugula, kale jirak, drag gaua egon dara San Juan egunean, San Juan Gabaz, eta beste hainbat gauza egin ditugula, betiko lez batzutan, ez dakagunez, Bilbao Bizkaia Praidek dakan programa publizitatzeko beste dirurik ez ezer, eta ez danez bez gure helburua, baina esan beharra daukegu jendeak eta taldeak lanean egon diala urtero bezala, eta E28an ja biler borrakarako deia badala, mania izango dela, udalan amaitzen dana, eta 7:30 Zabalburun hasiko dana. Urtero bezala, borrakatzareko eguna, orduan arrotasun hontan parte hartu nahi duen edonoi etortzeko deia egiten dugu, ez? Bertaratzeko deia, beraz, horixe mezua herritarrei bukatzeko bea? Bai, eta, borrokan jarraitzeko eta antolatzeko gura hori sustatzeko eta edozein gauza baliagarria izango dela eta hortan jarraitzeko, ez? Honekin hemen utzi behar dugu elkarrizketa bea, mila esker gurekin tartetxoa gaur hartzearren, adi jarraituko ditugu datozenak eta erraska estatxoa suertatu daia biharkoa. Iritsi gara albistegiaren bukaerara. Besterik ez gure aldetik, hauek izan dira gaurko egunean jasotakoak, guztiak eta gehiago 11.eus atarian. Behar arte.